Kaixo, gaur etxesorrenduaren antzerkia egingo dugu. Ni honez naiz, eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Javier naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Kaixo, ni Laura naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Kaixo, ni Laura naiz eta antzerki honetan vampiroa izango naiz. Kaixo, ni Gor naiz eta antzerki honetan aita izango naiz. Bazen behin bi ume eta aita bat, eta bat-batean aitak esan zion umeei. Erosketak egitera noa, itxein hemen etorri arte. Bai, hemen geratuko gara. Eta erosketak egitera joan zen, baina etxesorrendu bat ikusi zuen. Ui, ze txarreroa, bizita bat egingo diot. Eta vampiro bat atera zen. Odora zurgatuko dizu! Eta vampiro bihurtu zen. Telebista ikusten dugu, bale. Kaixo, ez bazarete tortzen. Gau honetan, 12ko gau honetan, zuen aita gaizki pasatuko du. Zer duzu? Zer nola esaten du ezbagera joaten. Gau honetan, leku batera, gure aita gaizki pasatuko duela. Ez, joan da, jai. Eta etxesorrendura joan ziren. Pasen zartzera, bai. Bai, kaixo, hola, bai. Begira, eta hor dago. Eta vampiroa bihurtu zen, baina bera mazera konturatu ziren. Ama, zuzara, bai. Oh, kaixo. Baina konturatu ziren aita falta zela. Aita, hilko da!